Gaueko 10:05 gutxi, 5-huts egurtu birrindu xeatu du Bartzelonak Athletic Arabia Saudin Jedan jokatu den, Alinma estadioan jokatu den Espainiako Superkopako lehen finalerdian. Ez da partidarik izan, talde Kataluniarra jaun eta jabe izan da, goiti behera nagusitu zaio Athletiki. Gogora ezagun aurreko jardunaldian, batetik Bartzelonak Espainoli huts eta birabazi ziola, Athleticek bana berdindu zuen Osasunaren aurka. Beraz, bi taldeak dinamika ezberdinetan iritsi dira gaurko honetara, eta horri begira Hansi Flickek eta Ernesto Valverdek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Hansi Flickek 4-3 bateko iko sistema ezarri du zelaian, Joan García izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Kundek jokatu du eskuinaldetik, Baldek ezkerraldetik, Kuarsi eta Eri García izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza Frenkie de Jongek, kapitainak eta Pedrik osatu dute, erdipuntan Fermin izan da, eskuinaldetik Ronik jokatu du, ezkerraldetik Rafinhak eta goian puntan Ferran Torres izan da. Ernesto Valverde berriz, 4-3 bateko sistemaren aldeko apustua egin du baita ere, Unai Simon izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Aresok jokatu du eskuinaldetik, Boirok ezkerraldetik, Paredes eta Bibian izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza Regok eta Jauregizarrek osatu dute, erdipuntan Sanzet zela, Berengerre jokatu du eskuinaldetik, Robert Navarro ezkerraldetik, eta puntan Iñaki Williams kapitaina izan da. Beno, hasieran pentsatu da, behar bada Athleticek estutu zezakeela Bartzelona, batez ere lehenengo minutuetan lau korner izan dituelako, eta Bartzelonaren ate aldean egon delako, hor Robert Navarrok, Berengerrek, arriskua sortu dute, presioan ere bazirudien Bartzelona ongi itxi zutela, baina berehala hasi da Bartzelona partidaren ekimena hartzen, eta lehen gola 22. minutuan iritsi da, hain zuzen ere, Ferminek Ferran Torresi emandako pase baten ostean, eta ia da sorte apur bat ere izan duela hor Ferranek, eta ondorioz bat eta hutsekoa ezarri dute markagailuan. Kolpe gogorra izan da Atletikentzat, baina ia da gaur Atletik ezinean ikusi dugula, hasierako minutu horiek kenduta, gerora erabat ezinean ikusi dugu Ernesto Valverderen taldea, oso kamuts, batez ere erasoan ezin aukerak sortuz, zelai erdian ere ezin nagusitasuneik eduki, eta erasoan Bartzelonaren erasoari dagokionez, bai Roni eta bai Rafinha oso libre utzi dituzte, ez Adamak eta ez Aresok ez dute bat ere partida ona jokatu, gainera erasoan ere gutxi eman diote taldeari, eta horrek noski erasorako aukerak kendu dizkio. Iñaki Williams erabat desagertuta ikusi dugu, Oian Sanzet berdin, eta bigarren gola 30. minutuan iritsi da, kasu honetan Rafinhak Fermini emandako pase baten ostean, eta Ferminek bikain gainditu du Unai Simon, 30. minutua zen, kolpe gogorra izan da, baina Bartzelona gehiago nahi izan du, egia esan gaur, Bartzelona zapaldu egin du Athletic, goitik behera, Athletic trenbidean etzanda zegoen pertsona izan da, eta Bartzelona gainetik pasazaion trena, egia esan erabat ezinean ibili da Ernesto Valverderen taldea, zelaian txiki geratu da, erabat txiki Arabiako inguruetan, eta azteko moduko partida, egia esan, azteko modukoa, eta hori gutxi balitz, 34. minutuan, Ferminek Bargiri eman dio pasea, Bargik angulo gutxirekin bota du, baina Unai Simonek sekulako akatsa egin du, hori Unai Simonen kategoriako atezain batek hartu beharreko baloia zen, inolako zalantzari gabe, baina esku beso azpitik pasazaio, eta ondorio 3-0 izan da, eta handik 4 minutura, Bargik kasu honetan Rafinhari eman dio baloia, eta Rafinhak area barruan, laugarrena jada Athletic atzealdean ere erabate bigun,
erabat jokalariak partidatik irten da, eta bai, Diaz de Mera, izan da epaile, ez dugu esan, orokorrean ez du akats nabarmenik eduki partidan zehar, esan dugu bezala, Bartzelonak zapaldu egin duelako Atletik, baina lehen zatian pentsa, zenbat gauza esan ditugun eta denak golak izan dira. Atletikek ez du ezertxo ere proposatzerik izan, erabat Bartzelonaren menturan, Bartzelonaren menpe ibili da norgehiagoka osoan zehar, ez Regok, ez Jauregizarrek ez dute zelai erdian oreka, gutxieneko oreka bat lortzea ere, edukitzea ere lortu, eta, egia hor 42. minutuan izan duela Atletikek partidako aukerari garbiena, kasu honetan Sanzeti bakarri zegoen errematea zutoinera joan zaio, egia esan barrura sareratzeko jokaldia izan da, baina hori gutxienekoa zen, atxeen aldira iritsi dira, eta zer esango zuen Ernesto Valverdek, ez auskalo, zer esango tezien Ernesto Valverdek jokalariei, baina egia da, bigarren zatian ez duela aldaketarik egin, ez dakit eskarmentua eman nahi zien behar bada lehenengo zatian espero zen jarrera eduki ez duten jokalari hori jokalari horiei, baina kontua kontu erabat talde txiki bat bezala aritu da Atletik lehen zatian, eta Bartzelona berriz talde den bezala, ez, talde handi erraldoi bat bezala. Eta bigarren zatian gainera, Bargik Rafinhari eman dio, Atletik hor ere ez da ongi sartu, eta Rafinhak 5. egin du, eta 5. honekin da Bartzelonak markagailua itxi du, erabat, bigarren zatian partida noiz amaituko sartu da Atletik, Valverdek aldaketa hirukoitza egin du, kasu honetan badirudi hurrengo partidetan titular izatera deituta dauden 3 jokalari, atera ditu Sanzet, Williams eta Robert Navarro, 3 partida kaxkarra egin dute, behar bada Robert Navarro izan da Berengerrekin batera Atletiken aldetik zerbait sortu duen edo mintzat zerbait sortzen saiatu denez jokalari hori, ezkerralde horretatik apur bat izkin eginez eta arean sartzeko jarrera hori eduki duen bakarrenetako bat, Iñaki Williams esan dugu, erabat desagertutan ikuste aurrealdearen punta horretan ez dela eroso sentitzen Atletikeko aurrelaria, eta gaurkoan hori ikusi zaio, ez. Eta Unai Gomez, Inigo Ruiz de Galarreta eta Guruzeta atera dira, 3 hauek da zertara atera dira, ez, 5 eta hutsen markagailuan, Bartzelonak erabat kontrolpean zuen norgehiagoka, zer egin behar zuten hauek, irudia ez gehiago kertu, irudia kaskarra baitzen, une batean baino gehiagotan bakarren batek ere izango zuen, sekulako golfesta are handiagoa egongo zenaren beldurra, azkenerako 5 izan dira, gol asko dira, baina behar bada une batean Atletik ikusi dugun bezala gehiago ere Bartzelonak ezpazuen azkargailua, azeleragailua altxatzen are gehiago sartzeko ere beta izan zezaken, ez du egin, eta Adama Boiro kendu eta Inigo leku esartu du, Adama Boirok berdin oso libre utzi du bere egala, esan handi geratu zaio honi ere gaurko norgehiagoka, 71ean, behintzat ez Atletikeko batez ere zalegoa ilusionatuko zuen zerbait egin du Valverdek, hau da Rego kendu eta Shelton sartu, Shelton jokalari gaztea, Lezamakoa, oraindik ere bigarren taldeko fitxa duena, baina lehen taldearekin jada hainbat deialditan eta partida batzuetan ere ikusten ari garena, Durangokoa, eta, behintzat Regok ere Jauregizarrekin batera eta bere taldekide guztiak bezala erabat azkar eman du Amore, azkar eman dute, eta, Sheltonek izan ditu ez, bere minutuak. Bartzelonak 74. minutuan egin ditu aldaketak, jada, Flickek partidaren erritmoa zeintzen, eta Atletik erabat Amore emanda ikusi duenean, Balde, De Jong eta Rafinha kendu ditu, 3 titularrak, Balde partida ona egin du,
behar bada ez da, beste batzuk bezain beste nabarmendu, gaurkoan batez ere Bartzelonak dena atera zaio. Azkenean, erasoan saiatu den jokaldi guztiak atera egin zaizkio Bartzelonari, eta horrela noski zaila da aurre egitea. Erasoan jokalari guztiak iritsi dira, bakoitza bere lekuan zen egon behar zuenean, eta gaur gainera Lamin Yamal gabe, hori ere aipatu beharra dago. Bestalde, De Jongek zelai erdiari sekulako oreka eman dio, eta baloia mugitu behartzen garaian ere modu egokian mugitu du, eta Rafinhak erakustaldia eman du beste behin ere, Brasilgo aurrelariak 2 gol sartu ditu, oker ez banago, hori da, 2 gol eta goleko pase bat eman du, beraz, gaueko protagonista inolako zalantzari gabe ezkerralde horretatik bera izan da, eta ez ezkerralde horretatik bakarrik. Gero ere tarteka barnekaldera sartzen zen, eta hortikan ere beste alternatiba batzuk ere ematen zizkion Bartzelonari, area barruan baloiak eta gehiago sakonean sartzeko partida bikaina, eta beste urtebetez demoraldi bikaina Rafinha egiten ari dena. Eta, Rashford, Marc Bernal eta Gerard Martin irten dira, Rashford egia da, gosearekin irten dela, ez? Azkenean naiz eta Bartzelona 5 eta huts irabazten ari zen, baina bere irten berri zen, eta ikusita amore eman da, erabat hautsita zegoen talde baten aurka jokatzen ari zela, behar bada zuloak izango zituela ere pentsatu du, eduki ditu, baina ez du zehaztasunik eduki, 72. minutuan Pedri eta Roni kendu ditu, biek ala biek partida handia egin dute, batez ere Flick pozik egongo da Ronik egin duen norgehiagokarekin, azkenean gaur Laminen ordez final erdi batean, txapelketa, hau da, 2 norgehiagoketara jokatzen duzun titulu baten final erdian bere aldeko apustua egin du, eta ongi irten zaio, eta Pedrik ere gaurkoan beste behin partida ona egin du, ez behar bada beste batzuetan bezain distiratsua, baina bai bete du ez azkenean bere lana. Eta Dani Olmo eta Lamin Yamal atera dira, hauek horixe, azken minutu horiek, azken 20 minutu horiek jokatzera, eta esan bezala Atletik erabate hautsi eginda, lehen zatian, oso azkar egin dio ies norgehiagokak, jokalarien jarrera ere ez da ona izan, eta zer egin dezake Bilboko taldeak argi dago. Gaurko partida haztu, istripu bat bezala hartu, eta orain geratzen dena, oraindik ere txapeldunen ligan aukerak badauzka, kopan beste urtebetez hor urrunera iristeko beta ere badu, eta ligan ere, oraindik ere badauka zer hobetu, beraz, Valverderen taldeak baditu motiboak, ez, urrengo entrenamenduak eta urrengo asteak motivazio zartzeko. Gogoratu, Bartzelonak 5, Atletikek huts, Alinma Stadiumen.